Bueno, Mari Jose, ez aiguzu orduan. Egisa alda zapatuan Mari Jose gozoto egisa tenda itxiko dezula. Bai, egia da. Bai. Bai. Eta orduan, erretiru hartzen dezu? Bai, erretiru hartzen dut, bai. Bai. Eta orduan, zapatutik aurrera, Mari Jose zenarro izatera pasako zera? Bai, amendik aurrera nire abizenakin. Abizenakin, ez da? Kaletik ibiliko zera. Bai. Eta, bueno, 26 urte inditzuzu hemen dendan, da pixkat, kostain zaizu erabakia hartzia, ero? Ba, asko kosta jata, bai. Egon gara, ja, izaixa 2 urte. 2 urte erabakia hartzen? 2 urte pentsatzen ditziala, noiz itzi. Bai. Eta pixkat, ze esaten dizue bezeruek, zu jakinera zezenianean lagako zenula? Ba, gehiena pena handia dauke, porque ja 8 dia beti niri hemen ikusten, jaita azte. Osak, eurek ez da pentsatzen hau itxin behar danikan. Asko bezero fijuak izango dira, urte askotan? Urte askoan etorri dira, asko daka fijua. Eta gaina gaurko nian igual, euren semiak edo alabak ere bai. Belaunaldi ezberdinak ezagutu dituzu, ez? Leheno umetan etortze zianak, oin umiekin etortzen dira? Euren umiekin datozen. Olako asko. Eta adibidez, behin lagatzen dezunean hemen dendan lan haitxia, ze izango da gehien faltan botako dezuna? Zerk emango dizu pena ondixena egunero ezin izana? Nik usten dut jendiekin harremena, osea, etorri beti batekin egon, bestiak egon, viajantiekin, eta oso desberdin izango da gero, oso desberdin. Eta suposatzen dut hemen importantia izango zala hemen biharra itxeko aurrekin ondo moldatzia. Da, izango diguzu zein dan sekretua, ero zure... Aurrekin konpuntzion du oso erresa da. Bakarrikan, tranki pazientzia pizkateoki, eta ointzun eure zen nahi daben, eta eure espadago beste gauza bat erakutzi, eta holan. Baina oso erresa da humierik guztu egitea. Eta bestela, bitxikeri eta anekdotak ere mordo bat eukiko dituzu, ez? Umiekin lan eitxean, oindiekan gehiago. Bai, eurek ez dakixe diruen balizu orduan igual etortzezian euro batekin edo lehen duro batekin eta eskatzen zuen igual gauzari garestizena. Eta, bueno, baina oso politza izen da, ez? Olako mordu eroango dituzu bentsat zurekin gordeta orduan. Bai. Gaina eurek niri asko maitzen dira. Ondo moldatu zerate. Umiekin ni oso ondo bai, da noizisekin ere. Eta lehengo eta gaur egungo aurrekin diferentziarik igartzen duzu, Mari Jose? Niretzako lehengoa lotzatixea bazian. Oengoa di oso zabalak, eroser galdera itzen dizue, eta, bueno... Espabilauak? Espabilauak, ez daki, baina zabalauak. Bai, oso desberdina dira. Mesa erte eretan ere entzun dut jende asko etortze zala bezero asko, ez da? Lehen umien mesa ertetze zebanean, etortze ziren dana batera, eta kristal hau, bueno, 10-15 zentimetro onutza etortze zan beti. Dana batera nahi zeben hartziatak. Gero igual hor kanpoan jolazian egotezia, baina dana nahi zeben lehenko eurek izepia. Oso polita izatezen. Orduan ume asko jutezan gaina mesetara ere. Hortan ja asko aldatu da. Asko bajatu da, bai, asko bajatu da. Oin ere juten dira, eta etortzen dira, baina ez da, oin dela 15 urteko ez da, asko kamixo da. Beti zaukazun, ordu jakin batian, bezero asko egongo zian ziala zakizu. Bai, ordu aretan egin duen alegina, 2 o 3 egoteko hemen, porque, bueno, ordu berdiero izetezan, baina dana batera etortzen zira. Orduan, Mari Jose, akorduan dakazu hasi zinean lehenengo eguna? Bai, oso asko akordatzen naiz. Inzeban giro ederra, atzaldian zabalde gundun, eta inauguraziora jende asko etorrezan. Lana topera eukizen dute? Lana topera, 3 egun ginen eman, eta oso egun ederra izan zen. Oso kantzauta bukatu nu, baina eta nerviosa, baina oso ondo. Revistak ere asko saldu izan dituzu, ez da, Mari Jose? Zein dia hola pixka eta arrakastak egin euki dutenak? Revistak egin saldu dina dia hola, eta pronto emakumientzako. Gizonezkue kotxienak eta gaztiek donbalon dalen. Oinin kanbio donbalon da ez da bat ere saltzen. Ziklismonak itxi hau eta, bueno, interbiuta horrek ere bai lehen gehiago. Oin telebistan dago dana eta oin itxi hau saltzen.